ditut, uste dut 23 kopia gaurko ibilaldiaren afixa, gure lehengusuak Alain Urrutiak egin duena, orduan ongi iruditzen bazaizue, ia guztiontzat iristen den, bintzat etxe bakoitzerako ia bana iristen den, eta aurki inprentatik iritsi zen lehengo egunean argitaratuko dudan poema liburua, eta ez dakit gai izango naizen, baina saiatuko naiz, Juan Ramonek esan dit, poema horretan gai asko daude, eta toki asko ere bai, eta bintakoa da Arrasate, eta badira bi olerki, gaur nabarmen, naiz eta liburuak egina dauden, bukatu gabe daudenak, gauza asko nik ez nekizkielako, naiz eta ikasi ditudan intxortari esker egin diren liburuetan. Aleginduko naiz bat irakurtzen, atzo etxean negarrez hasten nintzen, orduan, ikusiko dugu zer gertatzen. Ditzen da, Dragoiak, eta ez dut irakurriko, baina sorreran dago Xuan Thuy deitzen den Vietnamgo poeta baten olerkia. Xuan Thuy harremana izan zuen, parte hartu zuen Vietnamgo deskolonizazioan, eta gero bertako askapen borroketan, eta horretaz aparte ohikoa den bezala poemak idatzen ditu. Dragoiak. Enperadorearen lorategian lo egingo genuela uste genuen bezperan. Sahatsek ura tindatzen zuten, erresinolak entzuten genituen, gurea zen errekaldea, dragoiak ginen, zerua eta sua. Xuan Thuyren profezia abesten genuen iluntzero. Gehiegi maite genuelako etorkizuna eta gehiegi iragana. Iruditu zait gure osaba ikusi dudala, Juan Berezibar Ormazabal, baina ez, zeren intxortan hil baitzuten dragoien bataioiko gudaria zen, JSU-ko kidea. Iruditu zait gure osaba ikusi dudala, Luis Berezibar Ormazabal, baina ez, zeren Balmasedako erretiradan hil baitzuten, dragoien bataioiko gudaria zen, JSU-ko kidea. Iruditu zait gure izeba ikusi dudala, Franziska Ojanguren Iribe Campos, baina ez, zeren Oiartzunen hil baitzuten 36ko gauean, Angiozarkoa zen Zuazketa baserrikoa. Iruditu zait bere senarra ere ikusi dudala, baina ez, zeren nor jakin non desagerrarazi zuten Roman Berezibar Ormazabal. Argazki bat utzi dute itxasuntzi honetan, mendian daude eta Romanek botila bat du eskuin eskuan, Franziskak edalontzi bati eusten dio. Iruditu zait, gure osaben osaba ikusi dudala, Amadeo Berezibar Aspe, Plus Ultra tabernaren sortzailea eta langilea, baina ez, zeren taberna eta etxea atzean utzi, eta Bartzelonara ihes egin baitzuen Simona Ormazabal inurrategi emaztearekin. 38ko bombardaketa batean hil zituzten elkarrekin. Sahatsek ura tindatzen zuten, erresinolak entzuten genituen, gurea zen errekaldea, dragoiak ginen, zerua eta sua. Izkireatzen ari naiz eta eskuetan dut argazki bat, hango ia guztiak zarete dragoi, ia guztiak errekalde. Luxio, Josemari, Cecili, Edurne, Pilar, Amadeo, Felix, Roman, Simona, Anamari, Emili, Nati. Arkatz gorriarekin marrazten dut etorkizunaren bidezka. Erabiliko ditut liburutegi guztiko bertsoak, baita etsaienak ere esateko. Ez dut paradisura joan nahi, borrokan segitu nahi dut zuen gorputza, borrokan segitu ahal izateko. Filipo, bertsoak ere lapurtuko dizkizugu. Italiarren kontra, falangisten kontra, nafarren kontra, herriko karlisten kontra, lantegietako nagusien kontra, hartzapezpikoaren kontra, arkatz gorriarekin marrazten dugu dragoiak gara, zerua eta sua. Iruditu zait, gure osaba ikusi dudala, trinketean dago, talde sozialistako zuzendaritzarekin, Leninen erretratuaren azpian. Iruditu zait, ikusi dudala, Victor Berezibar Ormazabal, baina 34ko iraultzaren porrotarengatik Tursera erbesteratu zen, eta gero Burseko kontzentrazio esparruan hartu zuten preso, eta porrotaren porrotean, itzuleran, 20 urte eta egun bateko kartzela zigorrera kondenatu zuten. Iruditu zait, gure izeba ikusi dudala, Leonor Berezibar Errasti, baina ez,
zeren garbitasun lanetara behartu baitzuten Elisa eta Carmenekin. Iruditu zait, gure lehengusinak ikusi ditudala. Nati, Ana Mari, Jose Ramon, Nieves, Olga, baina ez. Zeren aur deportatuen zerrenda bat da eskuartean dudala. Begira, gure aitaren bi ama pontekoa daude. Nati eta Ana Mari, bi ama ponteko, hierbesteratu. Iruditu zait, gure sortaldea ikusi dudala Unión Cerrajerako sarreran. Juan, Luxio, Román, María, María Juana, Bitxo, Cecili, Gabriela, Amadeo, Siriako, Luxio Ormazabal, Mikaela, Luxio Galdos. Baina ez, dokumentu bat dut esku artean. Bi zerrenda dira zerrenda bakarrean. Lantegira itzultzea debekatu zieten langileen izenak dira. Eta lehenago, bertan lan egiten zuten gure senideen zerrenda da. Dragoiak daude gure itsasuntzian, mendigoizaleak, baina Siriako zergati dago. Ez zuen inon militatu, ez zuen fusilik hartu, udalaitz igotzen zuen ziztuan espartzuzko espartinekin. Gertuko eta urrutiko albisteak arkatz gorriarekin marrazten ditut, baina Siriako gizon isila zen, haurtzarotik fabrikako langilea, urtean behin abesten zuen, goiko mendian elurra dago, errekaldean izotza, gabon gauez. Sentitzen dut Makatzena, Angiozar, Kanpantza, sentitzen dut Unión Cerrajera, Trinketea, Kuartela, Kutxarera, sentitzen dut Komentua, Parrokia, Eliza, Portaloia, Udalaitz, Elorrio, sentitzen dut Durango, Elma, Normandia, Ondarretako Kartzela, Gatzaga, San Andrés, Santageda, San Cristóbal, Anjolilloren esekuziorako bidea oinez. Sentitzen dut Aretxabaleta, Oñati, Batzoki, Asturias, Barcelona, Gasteizerako trena, Aramaio. Sentitzen ditut nire hegalak eta itzultzen naiz errepide bat egiteko suntsitu zuten zure etxeko muino eta uretara. Pilar, zaildua, abesti handia doinutzen. Iruditu zait, gure osaba izebak ikusi ditudala, gure aitona monak, lengusinak, maitaleak, gurasoak, birramonak. Sahatxek ura tindatzen zuten, erresinolak entzuten genituen, gure azen errekaldea, dragoia ginen, zerua eta sua. Sartuko naiz azkenarekin, hau da, liburuaren azalean Pilar agertzen da, segurazki